baina zertarako balio ez dudala sentitzen dut. Ez dut objekturik behar, dirua baizik! Zen materialista. Piromano bat naiz. Itxura ona duzu. Zure moduko parasitoak gogaikarriak zarete. Eguna! Ez dakit dena erreala denala, amets bat baino ez. Arnold, mundu horretan ezinezkoa da amets egitea. Nortzerezu? Maitagarri bat naiz. Bai, hori badakit. Ez da osasun seinale gizarte gaixo bati ongi egokituta egotea. Ez duzue pentsatu inoiz zer dagoen haratago? Beste leku bat, beste bizimodu bat. Nik aske izan nahi dut! Zuk baino ezin duzu egin. Jarraitu zuari, Arnold, jarraitu zuari! Gure harremana suntsitzen ari da eta zuki ez egitea baino ez duzu buruan. Mundua agertoki zoragarri bat da, baina aktore multzo negargarria da. Ez altzaizu oso bitxia iruditzen inguratzen nahi guztia. Zera balitz bezala. Zera. Dekoratua. Amateristaren saioa.